Eskoriatza Leintz Baiaran dagoen herritxo bat da. Eta Leintz Baiarako beste herri denako ezela, historia handiko herri bat da. Eta historia handiko beste herri denek bezala, dauko ipuin, historio eta kondaira pila bat. Hauetako historia batek esaten dau, Noeren arka ekaitzaren ostian lur hartu zagoenian, Aitzorrotxoko tontorrean lur hartu zagoela. Eta hori zelan dakigun? Bai, fijeta maldin bagare, Armarrixan, bai Eskoitzakoan eta bai Txabaltakoan bai, ikusten du txalupatxo bat Armarrixan. Eta esaten da benez, txalupa hori Noeren arkan irudixa da. Eskoriatzako kondairetan zaharren agian, Atxorrotxeko gazteluko Enekorena da. Eneko, Nafarroako erreinuko errege-erreginek Atxorrotxera bidalitako gazte bat zen. Bere lana Atxorrotxeko inguruko lurrak kudeatzia zen eta inguruko berri emutia Nafarroako errege-erreginei. Eneko Kastia, Alaia, Jakintxua eta forma honian zauen gazte bat zen. Atxorrotxeko tontorrian egondanak jakin badaki zelako lasaitasuna eta zelako ikuspegisa dauen Angoitxik, ezta? Urrutiera begiratuz gero, kilometrotako eta kilometrotako askatasuna arnastu leike handike. Ai, baina Eneko etzan bizi bakarrik tontorrian, ez, beretzan bakarrikan. Enekokin Pedro bizi zan. Pedro Enekon morroia zan. Pedro alarguna zan, eta alabakin bizi zan. Pedrok Enekoi lagunketan sotzan, zaldixekin, hortuan, putzutik ura ateretan, gazteluko lan guztixekin nola baitxe esateko. Eta esan bezala, Pedrok alaba bat zaukon, Maialen. Pedro alargun oso gazte gelditzu zan, Maialen ondion oso txikina zanian. Urtiak jan, fan eta urtiak etorri, Maialen azkenean neska gazte handi eta osasuntxu bat inzan. Eta Maialenei kuriosidade asko muten sotzien gauza, kuriosidade asko zaukon gauzengatik. Eta gauzak jakitxea gure zituen eta zergatik pasatzen ziren gauzak eta danan berri eukitzia gure izaten zauen. Aitzak ikusitxa Maialen neska langilea zala eta beren gazteluko neskamelanak behondo betetzen zitsuela, pentsatu zauen ideia ona izango zala irakurten eta idaztia erakustia neskatiliai. Egia esan, garai ordurako etzan oso normala. Garai hartan bakarrik berez mutilei erakusten jakien eta halako gauzak. Baina Maialenek bere lana ondo itzen zauen, gogua zaukon eta jak pentsatu zauen oso ideia ona zala. Claro, Maialenek irakurten ikasi zauen eta goguak zauko liburuak irakurteko, baina ez zaukon horren eskura liburuak, pentsau gazteluan, Atxorrotxeko puntan, etzan horren erraza berak liburuak topetia. Orduan, jakin bazakixen, egon bazazen liburuak. Enekok bere liburutegi pribaua zaukon, Eneko jauntxotxo bat zan, jauntxotxo bat, erregiek bialdutako gizona zan, orduan berak bazaukon bere liburutegi xa. Baina, karo, neskamiak ezin zauen erabili liburutegi hori. Orduan Maialenek, gabetan, hartu eta isilik liburutegira sartzen zan, hango liburuak irakurteko asmoakin. Inor ezin zan entera, ose berez neskamia zan eta ezin zan hango gelara, sartu garbitzeko edo txukuntzeko espazan. Hori, Maialenen sekretua bihurtu zan. Eneko eta Maialen betidanik ezautzen ziren, Maialen txikitatik bizi izan zalako. Eta lagunak zirela be esan geike. Azkenian, elkarrizketa asko ukitzen zituzten, sola saldixan egoten ziren, eta denbora asko pasatzen eguen elkarrekin. Halako baten, Eneko konturatu zen oso elkarrizketa interesantiak ukitzen zitzuela Maialekin. Asko guztetan jakon egotia Maialenekin. Eta azkenian Maialenen sekretu hori, ja, etzan horren sekretua. Eneko konturatu zen Maialen gabetan bere liburutegira sartzen zala eta Eneko bere asfaten hasi izan liburutegira bai. Orduan Eneko eta Maialen iluntzian, liburutegixan, liburuak irakurten egitzen bitxartian, bata bestiakin elkarren artean berriketan jarten ziren.
liburuei buruz, bizitzai buruz, euren kontuei buruz, eta gauza asko konpartiruten euiela konturatu ziren. Baina bestalde batetik, Pedrok bere alaba Maialenendako etorkizun on bat gure zauen. Eta garai hartan, aitxak, gurasuek, pentsatan euien alaba batendako etorkizun on bat eukitzia gizon bat, senar on bat topetia zala. Orduan, Pedroi okurriu jakon gauza bakarra izen zan, bere alabia alik eta gizon onenakin eskondu alizatia. Horretarako egun baten, Gasteizera igozanian, enekondako erreko batzuk itxera, ia, zeinekin topoitzen zauen begira ibilizan. Eta han Gasteizen zauela, Pedrok Gustavo jauntxoarekin topoin zauen. Gustavo, gaztelako jauntxo eder lirain, jakintxu eta aparret bat zan. Gustavo familia honekoa zan, eta Pedro hori asko Gustavo jakon. Orduan Pedrok bera labai buruz be oso ondo berroin zauen. Zelan bera alabak idazten zakixen, zelan bera alabak irakurten zakixen, ze neska ona, ze politxa, ze gauza onak itxen zituen, eta bar kontetan hasi zan Pedro. Gustavo egixe esan da entzun zauena asko Gustavo jakon, eta gizonak alako gogo handisa jarri zauen, pentsau zauela, benetan etxera eruateko moduko neskatila da, ezta? Orduan, Gustavok Pedroi begiratu, eta holan esan zotzan. Pedro, ala baderitzozu, nik Maialenekin eskonduko naiz. Pentsau! Pedro zelako pozik! Gaztelako jauntxo bat Maialenekin eskontzeko! Ene. Koitzara jeitxizanian Gasteiztik, Pedro posez zoratzen zauen. Baina, esotzan asko iraun bihar, postasun horrek. Aitxak, Maialenei esan zotzan, Maialen mesa ez etorren niegelara, zeozer esan bihotzut eta. Eta Maialen beti bezala kasuin zotzan aitatxoik. Ditxu zotzan ian, aitatxok esan zotzan berri ona, pospusik, zeinen ilusioa zaukon, Gustavokin eskonduko zala, eta ze zorientxo izango zan bere bizitza barrixakin, gaztelan, ze bat gauza ukiko zituen, jartzala izango neskamia geixau, eta Baina gure Maialenek zauen irrifarrerikin, guztiz kontrakua, burua makurtu, hemendik jausten zau jakon uliekin aurpegisa gexau ez zali, eta bi malko, potolo jauzi jakon, beraino. Eta zer esan barik, etxan gela utzi, eta bere lanetara buelta usan Maialen. Maialen, gau hartan etzan geixau liburutegira fan. Eneko jarraruin jakon, baina, gau bat zan, azkenian ez da horren arraru azta. Horrengo gunean, Maialenek barriro bere lanei ekin zotzan. Normal, ez pasauko zamen bezala. Eneko ketzak isen ezerrez, Pedrok itzik zauenei, eta listo. Eguna pasau, eta gabau hartan be, Maialen etzan agertu liburutu egixan. Maialenen post dana ez agertu nintzen. Maialenek ja zaukon alaitasun hori bere barnean. Karo, ja, eneko larritxu nintzen. Etzan normala horren beste denpora liburutu egira fanbarik egotia. Eta enekok zehozer sentitzen zagen hemen barruan, etzoi ala ondo. Orduan gau hartan, Maialenen logela da jantzan, eneko. Batia jo duen, eta erantzunik jaso ezaguenez, barrura sartzeko keinuain, eta Maialen ikusi zauen. Oian eseritxa. Iargixaren argixak argitzen zauen logela, eta enekok Maialeni begira, ia zepasetan jakon galdetu zutza. Ala
Horietako baten Maialen negar sotinka hasi zen. Negarrez eta negarrez hartu eta bere burua kogindanetan gordita danain zauela. Lotzatuta negarrez ezin zer kontau zaukonik betzakixen. Eneko kolan ikusi zauenien Maialen, harima guztiz eta milaka zatitan apurtu jakon. Zauen ulertzen ze pasetan zan, etzakixen ze zaukon Maialenek, baina ezin zauen olan ikusi. Berape, triste jarri zan, eta etzakixen segatipez. Azkenean Maialen lasaitu egin zen apurtxo bat. Oian eseri zan, Enekori begiratu, eta dena argi eta garbi azaldu zion. Maialenek aske izan nahi zauela esan zotza. Berak mundua ikusi gura zauela, berak gehiago ikasi gura zauela. Berak ez zauen bere bizitza beste pertsona batei lotu gura betirako. Ez zauen beste norbaitzen jabetzaskoa izan nahi. Berak, bai, bere bizitza beste norbaitzekin konpartirutia gureko leuke, baina ez beste batena izan. Berak gehiago gure dau, berak geixa gure zauen. Eneko begira gelitu zizaion, Maialenei. Nekok oso ondo ulertzen zotzan Maialenei. Bera behan zauen, atxorrotxeko gazteluan. Nafarroko erreginak anjarritxa. Bai, noixian behin bidaiatzen zauen, lekuren batera juten zan. Baina, berak geixau gure zabe ikusi. Geixau, erreinu hartatik urruti xau gure zauen fan. Zer geixau zauen jakitxia gure zauen? Leku geixau deskurritxu, jente geixaukin egon, hizkuntze diferentiak entzun, paisaia diferentiak ikusi, janari diferentiak probau. Eta hori Maialenek izan zotzan Enekok. Maialenek argi eta garbi esan zion. Nik ez dut esaten eskonduko ez naizenik, edo ama izango ez naizenik. Baina nik ez dut nahi inor nire jabea izatea. Enekok Maialen esku hartu, begietara begiratu, ahots goxo-goxoz esan zion. Nik nire etorkizuna zurekin eskutik helduta besterik ez dut ikusten. Berdin zait, beste baldintza guztiak. Eneko etzen besteak bezalakoa, Enekok ez zuen emazte bat nahi. Enekok bere aldamenean norbaitek bidea berekin egingo zuen norbait nahi zuen. Besterik ez. Bikotiak, orduak, berriketan pasa zituen. Orduak eta orduak, eguzkia irten arte eta gaua egun bihurtu arte. Gauza bat argi eukizabien bisek. Maialen etzan Gustabokin eskonduko. Baina, klaro, orduko oitxuretarako oso zaila zan oin konpromesu hori austia. Eta Pedro etzauen bape posik Enekok eta Maialek hartu eguen erabakixaken. Etzauen bape posik pentsau Maialen hartu eta bere gelan, Maialenen gelan, giltzaz, krs, entzerrau intzauela. Giltzaperatu intzauen Maialen bere gelan. Maialenek argi eta garbi azaldu zotzan Pedroi zeintzuk zien bere Enekorenganako sentimentuak. Azaldu eta Enekok ebe bai, berbain zauen Pedrokin, baina alatabe. Ezetz, Pedrok esaten zauen, Gustabokin eskondu bizala, eta Gustabo handik eta pare bat egunetara etorri bihar zala, eta Gustabokin eskondu bizala, eta ez zauela atzera bueltaik. Eta han zagun gure Maialen, bere logelan, giltzaperatuta. Maialenen zoritxarra, Enekoren bihotz mina. Bere denpora hartu zauen Enekok. Baina hartu eta mutil grazte, trebea, harina eta esan bezala fizikoki ondo zegoena izanez, Enekok soka bat hartu, bizkarrean, eta Maialenen gelara zijoan jareta eskalatzen hasi zen. Leioraino.
Poliki espentza erraxa danik, Han eskuekin bakarrik, klak, goraino. Eta heldu zan. Eta Maialen posik, ikeragarri posik. Enekokin, bisok ies itxeko aukeria zaukien hon. Aitxatzan enterauko, Gustabokin ez zaukon zetan fan. Bueno, zan horren plantxarra, ezta? Eneko, ja, isa heltzera zoienian, lehioan zauen, Maialenek eneko ikusten zauen, aia, man, eze ondo, eta lako baten, gama! Logelako atia zabaldu zen. Eta norra gertukota, Gustabo. Gustabo ikusi zagoenian. Bere maztegaia, bere maztia izango zan hori. Beste gizon baten zain, lehiotik sartzen zabilena, hartu korrika baten logela dana gurutzatu, lehioraino heldu, daka! Eta sokia moztu hauen. Zer pasau zan? Sokian eneko bakarrik ez zauela. Soka hartan Maialen beba zauen ja. Enekoi bisak helduta sokan. Zer pasau zan? Hau zin zan. Eta arrezkeroztik, ez dakigu gehiago eneko eta Maialenik buruz. Egunak, asteak, hilabeteak, urteak, mendeak, denpora pasatu da. Baina ez dakigu non dauden. Gustabok bere bizitzarekin segiru zauen, beste emazte bat topau zauen, bere jauntxo lanekin segiru zauen. Pedrok tristuraz fraileen gana joan zan. Eta Maialen eta eneko, non ote daz? Batzuk esaten daue, eskoitzara jaitsi ziela. Eta eskoitzako jendian artian da zela, edo egon ziela. Beste batzuk esaten daue, Baiarako umezurtzei irakurtzen eta idazten erakutsi ziela. Beste batzuk esaten daue, Frantziara fan ziela eta euskara bultzatu zaudiela Frantzian. Takitx, zuek zeuste dozue pasauzala, Aitxorrotxeko kondairan. Nundaz Maialen eta eneko?